Bueno, bagoaz hurrengo bi limiteak egitera, eta hemen daukagu lehenengoa. X berbi zati X berbi gehi bi X. Bueno, hemen konturatzen bazarete simplifikatu daitekela hobeto. Horrela ondoren datozen kalkuluak errezagoak izango dira. Baina ez bazarete konturatzen, ez da zer gertatzen. Honekin jokatzen baduzue gauzak ere ondo atera behar dira. Bueno, ni konturatu naz, simplifikatu dut, eta orduan konturatzen az ere bai, minus bi hori ordezkatzen baldin badut izendatzailean, izendatzailea 0 emango geratuko dala. Orduan, konprobatu behar dut, 0 zati 0 edo K zati 0 motako indeterminazioa dan. Horretarako ordezkatzen dut. Izendatzaileak ematen du 0, baina zenbakitzailea minus bi. Horrek esan nahi du K zati 0 motako indeterminazioa daukagula. Orduan, asintota vertikala dago, Hemen ez dago dudarik, K zati 0 ematen duenean, asintota vertikala dago, minus bian. Vale? Orduan egingo dugun lehenengo gauz izango da, asintota vertikal hori grafikora eroan. Minus bat, minus bi. Hemen dago X berdin minus bi, asintota vertikala irudikatuko dut. Hortxe. Eta identifikatzen dut grafikoan asintota. Horrela. Minus bi. Vale. Momentu bat, ez dala ezer ulertzen. X berdin minus bi. Hortxe. Bueno, barduan orain, konprobatu behar duguna da, minus bira hurbiltzen denean funtzioa eskumatik eta eskerretik gorantza egiten duen edo berantza egiten duen. Horretarako albo limiteak kalkulatu behar ditugu. Eskerretik eta eskumatik. Bueno, eskerretik hurbiltzen baldin manaz oso hurbil dagoen balio bat izan zitekeen minus 2,00 bat. Baina eskumatik hurbiltzen manaz, oso hurbil dagoen balio bat izango da minus 1,999. Vale, orduan, orain, nik badakit honen emaitza izango dela infinito. Kontua da plus edo minus. Hau da, gorantza edo berantza. Hori da galdera. Orduan, minus 2,00 bat. Ordezkatzen baldin badu zenbakitzaile honetan, argi eta garbi ematen du negatibo. Eta ordezkatzen baldin badut hemen behan, minus 2,00 bat gehi bi emango du minus ere bai. Orduan, minus zati minus plus. Horrek esan nahi du, minus bira hurbiltzen azenean eskerretik funtzioa disparatu egiten dela gorantza, plus infinitora. Orduan, gezia horrela, adar asintotikoa horrela irudikatu behar dugu. Vale? Albo limite honen adierazpen grafikoa izango litzateke gezitxo hau, adar hau. Bale, bakoaz hurrengoarekin, eskumatik. Bueno, minus 1,999. Ordezkatzen baldin bado zenbakitzailean, emango du argi eta garbi, minus. Eta izendatzailean ordezkatzen baldin badot, gehi bi dagoen hemen, geratuko zaigu bekoa positiboa. Orduan, minus zati plus, minus. Beraz, eskerretik, minus infinitora doa, eta orduan horrela adirazi behar dugu. Bale, listo hau orduan. Bagoaz hurrengoarekin. Venga. Funtzio honetan zer gertatzen zaigu X denean 0. X denean 0 gertatzen zaiguna da ordezkatzerakoan izendatzailea 0 ematen duela, baina zenbakitzailea ere bai. 0 zati 0 motako indeterminazioa da. Orduan zer da egin behar duguna? Faktorizatu eta simplifikatu. Bale, goikoa ezin da gehiago faktorizatu, baina bekoa bai, hemen biderkatzaile komuna atera dezakegu X berbi. Eta orduan geratuko litzaiguke X berbi bider, X berbi ken 10. X berbi ken 10. Orduan, X berbi hau eta hemendik bi badoaz, eta orduan geratzen zaigu X zati X berbi ken 10. Orduan orain, ordezkatzen dut berriro ere 0, eta ematen dit 0 zati minus 10 edo 0. Vale? Orduan, zer esan nahi du honek? Asintota bat dago hemen? Ez. Asintota egoteko eman behar du K zati 0. Izendatzailean 0 badugu, orduan arazo bat daukagu. Baina zenbakitzailean ez dago arazorik 0 badago. 0 zati minus 10 da 0, eta 0 da balio normal bat. Orduan, zein izango litzateke honen adierazpen grafikoa? Puntu bat. Honek esaten diguna, azken finean da, honen atzean ez dagoela asintota vertikalik. Hau puntu normal bat da. X 0 denean, iren balioa ere 0 da. Orduan, egin dodana da, GeoGebraren bidez funtzio hau irudikatu dut, eta hau izango litzateke funtzio honen adierazpen grafikoa, funtzioarena. Orduan, begira, 0ra baldin banoa, hemen, X berdin 0,
Ikusten dozue i ere 0 balioa daukala. Orduan, funtzio honetan gertatzen dena da 0 puntutik pasatu egiten dela. Horregaitik limitearen balioa eman digu 0. Vale? Venga, gero arte.